Kaixo iraitz naiz. Kaixo ni oian naiz. Kaixo luxurprez. Kaixo ni Olimpia naiz. Marrazo lana erakutsiko dugu. Marrazoak arrainak dira, motatzeko marrazoak omiso. Bai. Marrazo zezena, marrazo zuria, marrazo balea, Oia! Zena, despistatu bai. Marrazo mailua, marrazo zeria. Tamaina askotako marrazoak daude. Marrazo bat autobus bat bezala dira o kamioi bat bezala. Telebiste batean, ulan ekatxak, hortzak, trankiak. Bizkaia ekatxak. Ixat ekatxak. Desandut. Marrazoak ez daukate ezuri. Daukate kartilagoko eskeleto. Guen daukagu esna belarkia. Nola hartzen dute arnasa. Ura hartzen dute. Ahotik oxigenoa uzten dute ranteetatik eta ura ateratzen zaiote. Marrazoek ez daukate bista, eta horregatik sentsoreak dauzkate arrainak aurkitzeko aldatartean eta harritartean. Marrazoak bilebro dauzkate baino gero erotzen diote hortzak eta berriro atera. Marrazoek denetik jaten dute, jota, txipiroia eta arraina. Marrazo arriskutsuenak dira marrazo zurria eta marrazo zuria.
jaiotzen dira. Datzeko uzten duten gautza, du bezala, edo arrautza eramaten dute. Banakizu marrazo batzuk bizi dira ehun urte. Banakizu zer bale marrazoa bizi da ehun urte.